Eso. Aspaldiko kontu diao, noizkoa dau? Buah! Ondan amez hortz urte. Bueno, bueno, jo. Gogorapen honak. Eta nik ustet kronika izan zala, aurrena argitaratuzuna hau, albiste hau. Orduan, garai hartan emakumeak isilpean ginen, eskutuan. Eta isilpeka euskadik txapeldunak, izen burua oso egokia zen. Trinkete bat behar dugu, hor baimez hartu dute damakit trinkete askatzen, bogei jo igual. Kronika, netzako da, egunero, lehenengo gauza gaina telefonuan daukat, albisteak, bueno, albiste freskua jasotzeko modua da. Naiz eta paperean ez badet jasotzen ere, nola beti interneten bizin naiz. Bialide bai, gauza bialtzen dugu, eta zorionez bialtzen duguna argitaratzen dute dezute, aldezuten ean behintzat. Nik uste dela lehio bat, herrian zan lehio bat dela, ikusteko. Ezote, babet zer dakagu, edo hasti burun, edo ez dakizera. Nik uste oso sartuta dagoela, ja, ez dakizemat urte dian ja kronika dagoela. Kendu ezkeo ez dakizapatiko ditzake, zaltan botako genuke. Bai? Gaina euskeraz izan da, erresa, ez dago aitzekerik euskeraz irakurtzeko. Erdaldun mautura dazkaten helduen zat batez ere, ez? Ezateko, ezke zaila da, baina nik uste kronika dela erresa, irakurt erresa dela. Eta oso eskura garria. Errikide, laguna, adiskide, egin zaite kronikalari.